gaurko aurkezpenaren haria, bai, kokatu dut ardatz nagusi batetik, bai, ze punturaino, ez dakit, gure gizartean eraldaketa aro sakon batean murgilduta gauden, bai, ze punturaino gizarte antolamendua edo gizarte alternatibak pentsatzerako unean, bai, ohiko inertziek, ez? Ze punturaino indar gabe edo, ez? Aurkitzen diren eta kontestu horretan, hausnarketa izango litzateke, herrigintza deitzen dugun dimensio horrek zenolako ekarpenak egin ditazkeen apur bat kontestu honetan, bai. Nik fokoa egin dut ardatz batetik, batez ere ikuspegia jarri dut dimensio ekonomikoan, eta zehazkiago, ehun produktiboaren bueltan gure herriak daukan edo dituen erronken ikuspegitik, eta zentzu hortan, saiatu naiz nolabait ere argudiatzen edo datu batzuk ekartzen, ikusteko kooperatibak kasu honetan, niretzako badirela nolabait ere herrigintza dimensio horren espresio nolabait ere ekonomikoa zenolako ekarpena egiten duen, hortik hausnartzeko herrigintza deitzen dugun honek zenolako garrantzia duen gure lurraldean eta horren gainean zenolako potentzialidadeak zabaltzen zaizkigun nolabait ere praktika politiko edo herri proiektu baten ardatz berrituak edo marrazteko. Hori da bat ideia. Orduan abiatzen naiz konstatazio batetik, galetu diot Josebari ea beratzo lortu zenuten herrigintzaren definizio partekatu bat, nik uste dut bakoitza ibiltzen garela apur bat gure pedradarekin, baina apur bat nire konstatazio apur bat hemendik dator. Hau da, egun nagusi den paradigma, hau da, gizarte antolamendua pentsatzeko, bada nolabait ere bigarren gerra mundu ostetik garatu den paradigma nagusi bat. Eta asunto da ze punturaino oraindik orain, naiz eta esaten dugun, gizarte eraldaketa handia dauden eta bar, oraindikan alternatiba pentsatzerako unean paradigma hori ze punturaino oso lotuak jarraitzen dugu. Paradigma hori izan da, apur bat ardatz hori, ongizate estatuaren inguruan ardazten den egitura hori, ongizate estatu hori nolabait ere oinarritu egiten da nazio estatuaren gainean sortzen den ekonomia eredu autozentratu modukoren bat, nun mugak babestuta dauden eta horren gainean sortzen da nolabait ere egitura ekonomiko endogeno bat, paradigma horren parte da, lanaldi orokorreko gizartearena, bizi maila orokortuko gizartea, eta bar, eta bar. Galdera da, ze punturaino gaur egungo kontestuan, apur bat gizarte egitura hori oinarritzen zuten oinarriak nolabait ere zapuztuta dauden. Azkar esateagatik, ez dut dela faktore batzuk. Bat da neoliberalismoa bera, defendatzen duela nolabait ere estatu murritzago bat, baina uste dut oker ibiliko ginakela bakarrik neoliberalismoaren faktorean jarriko bagenu nolabait ere gizarte antolamendu horrek edo paradigma horrek dituen pitzaduraren kontuan. Nik uste dut daudela nolabait ere faktore berriak, direla nolabait ere ekonomia eta gizarte mailan dauden eraldakei loturik. Nik aipatuko nuke, segurazki gaur egun estatua bera arazoak ditu gizarte konplexuago baten aurrean nolabait ere eraginkortasunez aritzeko. Bestetik ere individualizazioaren eraginez eta gizarte atomizazioaren inguruan eskari gero eta atomizatuagoak eta azkorreagoei erantzun behar die estatuak, eta zentzu hortan arazoak ditu, gizarte espektatibak nolabait ere batzeko, eta gero niretzako, hau apur bat egun produktiboarekin loturik duana, egia da ere globalizazioak ere atakazailean jarri duela nolabait ere herrialde nazionalen ehun produktibo horrek, eta orduan nolabait ere aberastasuna sortzeko faktoreen ikuspegi hortatik ere, nolabait ere, hortik eratortzen dira ere nolabait ere, krisi fiskala eta bar. Orduan, kontestu horretan, nik hor kokatzen dut apur bat, herrigintzaren dimensioaren apur bat ezakit, garrantzia eta bar. Da dimensio bat askotan, nik dut ezker ikuspegi batzuetatik gutxietzia izan den dimensio bat, eta nolabait ere estatuaren logikaren aldean edo eta merkatu pribatuaren irabaziaren logikaren aurrean, bada nolabait ere logika propio bat daukan eremua. Nik hor kokatzen dut dela, komunidade logiketatik, eratortzen diren, nolabait ere, harreman molde egituretatik sortzen diren instituzio prozesu hau ezela edo ulertuta. Orduan, estatuaren logika balin bada, logika propioa da eskubide universalen eremua, bada nolabait ere, ez dakit, hiritar eta estatu administrazioaren arteko harreman hierarkiko baten logika, bada nolabait ere dinamika delegatibo edo ordezkatzaile bat, nolabait ere herrigintzaren dimensio honetan,
baditu nolabait ere bere balio eta logika propioak, ez? Da nolabait ere, ez? Harreman horizontaletatik abiatzen diren elkartasun dinamika horiek, kooperazio eta lankidetzaren eremuan, eta hortik ateratzen diren nolabait ere forma egituratuak. Nik uste dut, niretzako herrigintzaren dimensio hori izango litzateke nolabait ere, betiko gizarteetan eta herri sektoreetatik abiatu diren asoziazio prozesu horiek. Eta horiek nik uste dut gure herrian, eman ditula nolabait ere oso esperientzia potenteak. Horregatik iruditzen zen momentu batean ere paradoxikoa dela ere gure herriaren ezaugarriak ikusita dimensio honek izan duen aitortza eza. Nik hor kokatzen ditut kooperatibak, baina uste dut kooperatibak edo ekonomia sozialaren eremua ez duela nolabait ere barnebiltzen dimensio honek daukan zabalkunde guztia. Horregatik nire asko gustatzen zait herrigintzaren dimensio hori. Niretzako 3 osagarri nagusi dituela. Batetik da erakundeen autonomia hori, estatu administrazioetatik eta baita ere nolabait ere kapital egituretatik, oinarritzen dira nolabait ere erabiltzaile edo langileen arteko asoziazio prozesu horietan. Bigarrena izango litzateke erakunde hauen bokazio sozial eta publikoa, ez da nolabait ere haien helburua kapital metaketa handiagoa egitearena, baizik eta nolabait ere behar izan desberdinei erantzuteko sortzen diren egiturak dira. Eta gero, hirugarrena da, nire ustez, egituraketa horietan nolabait ere erraztu egiten dituztela nolabait ere demokratizazio prozesu sakonak. Sortzen diren egiturak dira nolabait ere pertsona ardatz dituztenak, eta hor eraortako balioak ere datzen dira, demokraziarena, parte hartzaena, eta eta zandakoa. Nik hor batzen ditut kooperatiba, baina ditzen zait ere gure herrian egon diren espresio asko ere nolabait ere ezin direla ulertu hirugarren dimensioa kokatzen ez badugu. Berria bat adibidez, nahiz eta kooperatiba ekonomia sozialeko eragile izan, berdintzait gara bat, edo bide horretan sortu diren hainbat proiektu militante eta bar. Orduan, nik nahi duena da apur bat, eta ea denbora ematen didan, apur bat dimensio honek zenolako garrantzia edo zenolako ekarpena egiten duen apur bat gure herriak dituen erronken inguruan, eta fokoa jarri dut honetan. Euskal produkzio ehunaren erronkan. Badakit olako ezkerreko foroetan ez dela oso ohikoa, olako gauzetaz hitz egitarena, baina uste dut garrantzia baduela, azkenean dimensio ekonomikoa ezinbestekoa da, herri proiektu baten zutabeak nolabait ere pentsatzerako unean, eta gainera, eremu honetan ere eraldaketa sakonak daude, eta nik uste du maila batean ere, baldintzatuko dutenak ere, herri ikuspegi batetik garatu ahal izango dugun, ez dakit nola esan, burujabetza maila hori, ez? Nik uste dut, prospekzio analiziei jarraituta, hemen nolako terremoto moduko bat badator, eta oinarrian badago nolabait ere Asiako giganteen edo erraldoien estanda hori. Datu azkar batzuk botatzeagatik, aipatzen da, prospekzio analizia hauetan, gorabidean datozen herrialdeak, barne produktu gordina, 2030ko epealdi hortan, herrialdea aurreratuenek baino 4 aldiz azkarrago hasi egingo dela, ikusten da restrukturazio oso potente bat etorriko dela, hau da herrialde aberatsanak, nolabait ere galdu egingo dute bere posizioa mundu mailan, eta aldiz BRIC delako herrialde hauek, Brasil, Rusia, India, Txina eta apur bat multzo hori, nolabait ere bikoiztu egingo duten haien partizipazioa. Nola Asiak bere ganatuko duen orain Europak duen esportazioen lidergoa, nolabait ere banku sistemaketan eta bat, hemen erraldoi berri batzuk sortuko diren eta gaitasuna izango duten apur bat herrialde aberatzenen maila hori nolabait ere bereganatzeko, eta beste datu interesante bat, orain arte pentsatu izan ditugu herrialde hauen lehiakortasuna oinarrituta zegoela nolabait ere lanesku merkearen izaeran, ikusi da hauek bestelako garapen maila batean datozela, eta ikusten da nolabait ere ezagutza, hezkuntza eta inkluso ikerketa, garapena eta halako dimentsioetan distantzia hori murrizten ari dela. Eta zentzu hortan, indar berezia hartzen du Txina beraren estanda. Aurre ikusten da 2026ko munduko lehen potentzia izango dela, estatu batuei inkluso gaina hartzen, munduko esportazioen 14%, Txinakoak izango dira, ikusten da bere banku sistema estatu batuena baina askoz ere handiagoa izango dela, eta esandako hori. Txina bilakatzen ari da ere lehen mailako nolabait ere lehiakide bat teknologia aurreratuaren esparruan. Batetik, bere kapital humanoa nolabait esateagatik garatzen ari delako, txinatarrak ari dira urtero
hor baude datu batzuk, ez? Urtero 500.000 ingeniero lizentziatzen dituzte, ez? Eta hori da, Estatu Batuek eta Europak batuta, bai, lizentziatzen dituztenak, baina askoz ere gehiago, bai? Eta nik dut horrek ematen duela nolabait ere, herrialde honen dimentsioak, bueno, ez, esan dakoa, ez? Zetor remoto sortu dezake, bai? Egoera horretan, Europa gelditzen da oso ataka komplikatuan, bai? Ikusten ari dena da, Europa, bueno, ez duela lortzen nolabait ere, bueno, ez, herrialde aurreratuenen, bere ohiko konpetidorak izan diren Estatu Batuek eta Japonen apur bat garapen maila edo indikadore nagusienetan hori heltzearena, eta aldiz hori ikusten duzu, ezta? Ikerketa eta garapenaren gastuaren indikadorea erabiltzen den apur bat berrikuntzaren indikadore nagusi bezala, ikusten da Txinak ere nola ja heldu egin dion, bai? Erantzuna Europarena doa bi norabidean doa, ezta? Batetik, industria aurreratuaren aldeko autuarena, hor konstatatu egin da krisi garaian industria egitura sendoa duten herrialdeak askoz ere hobeto heldu diotela nolabait ere krisiaren ondorioari, bai? Eta orduan nolabait ere Europar Batasunak eta herrialde askok ja politika industrializatu berriei heltzen ari dira, baina ez edozein industria, baizik eta nolabait ere aurreratua izango den hori, ikusten da apur bat soldaten maila lotuta egongo dela nolabait ere produktibitatea eta balio erantziaren inguruko kontuari. Eta gero, bigarren eremua da, nolabait ere, innovazio sistema lokalak deitzen direnak, innovazio sistema regionalak direnak indartzearen. Ikusten ari dena da, eta konstatatzen ari dena da, nolabait ere, aktibitate ekonomikoa ez dela nolabait ere herrialde osoan ematen, baizik eta erregioka oso konzentratuta ematen den elementu bat dela, eta ikusten da horrekin batera ere bezalako logika batzuk garatu behar direla. Tamen badago nire ustez logika oso interesante bat. Fokoa ja ez da jartzen bakarrik enpresetan, baizik eta fokoa jartzen hasi daia lurraldean. Lurraldea dira nolabait ere lehiakortasun honetan ibiltzen diren subjektuak, eta orduan baloratu egiten dena da lurraldearen eragile desberdinen arteko elkarrekintza hor. Unibertsitate, ikerketa zentro, enpresa, hezkuntza zentro, eta bar guztio. Orduan, euskal ekonomiari ekarrita honek ekartzen digu apur bat bi ataka edo olako bude gurutze bat. Alde batetik, kezka dago ze punturaino Asiatik etorriko diren enpresa horiek gaitasuna dutela ja nolabait ere gure teknologia maila erdi basua duten ehun produktiboarekin era merkeago batean lehiatzeko, eta hemen ikusten duzu datua, Euskal Herri mailako ehun produktiboan hau datuak EAEkoak dira, ikusten da erdi basua eta basua erdia baino askoz ere gehiago dela, uniko 60 bueltan da. Horrela sortzen ari da, holako kezka bat, eta apur bat ikerketan agertzen da, ze punturaino goazen garapen dual bateruntz. Nun badaude enpresa batzuk oso punteroak eta gaitasuna izango dutena posizionatzeko ezenatoke beharri honetan, baina kezka handia dago ze punturaino, batez ere enpresa ertain, txiki, teknologia, erdi, bajuko hori, zeitasunak izango dituen apur bat egoera horretan edo kokatzeko. Eta bigarren faktoria da berrikuntzarena. Ze punturaino euskal ehun produktiboa gaitasuna izango ote duen nolabait ere herrialde aurreratuen dinamismoa nolabait ere heltzeko. Eta hor nolabait ere datuak apur bat kezkagarriak dira. Nola gaude? Gure datuak ikusten badituzu indikadore batzuetan, IGG gastuen inguruan, ikusten ari da nolabait ere hazkundea egon dela, baina nolabait ere hor estankamendu datu batzuk daude. Espainiarekin konparatzen balin bagara, argazkia ona da. Baina hor zalantzan jartzen ari dena da ja ere ze punturaino euskal egitura produktiboak oinarririk baduen nolabait ere Espainiakoarekin aleratzeko. Espainia krisi estruktural sakon batean kokatuta dago, eta batzuk esaten dutena da, Espainiarekin konparatzen balin bakara, zure argazkia oso polita ateratzen ari da. Baina galtzen ari zaren perspektiba da, ze punturaino ehun produktiboa, Euskal Herriko ehun produktiboa jarraitzen duen edo ez, apur bat herrialdea beratzenen erritmo hori. Eta gero ikusi, konparaketa egiten baldugu, datu hau ja Alemaniarena da, ikusten da nolabait ere hor Euskal Herriko ehun produktiboak olako gap importante bat daugo, eta nolabait ere herrialde emergenteak ziren horiek, adibidez Republika Txekaren datuarekin ikusten nahi nolabait ere hor estutzen ari direla ere berrikuntzaren mailako datuen inguruan. Estakamenduaren datu gehiago, enpresa berritzaileen kopurua, ikusten da 2014an egon zela piko hori, baina hemen zeozer gertatzen ari da
nolabait ere euskal ekonomiak zentzu hortan puntxa galtzen ari dela, ezta? Eta hau bestelako panel bat, nun indikadore gehiago sartzen diren, 25 indikadore sartutako taula bat da, eta identifikatzen ditu herrialdeak bere berrikuntzaren posizionamenduaren arabera. Eskin batean daude lidergoa duten herrialdeak, gero dautozte innovadores fuertes deitzen direnak, eta gero ja bestelako mailan inguruan. Euskal Herriko datua hau nolabait ere autobomba handia eman zitzaion, Euskal Herria agertzen zela nolabait ere, innovazio fuerteko herrialden inguruan, baina ikusten da maparen arabera, apur bat ere, relatibizatu behar dela apur bat egoera hori. Eta gero beste datu hori, datu hauek ikusterakoan, nolabait ere zalantzan jarri behar da, ze punturaino Euskal Herria bezalako ekonomia bat, nolabait ere herrialde osoko mediekin konparatu behar duzun. Baizik eta esan dako hori, aktibitate ekonomikoa lurraldeka edo erregioka konzentratzen den elementu bat izan da, batzuk esaten dutena da, gure burua konparatu beharko genukela Europa mailako erregio antzekoekin. Eta hor gure argazkia da, errenta altuko lurraldea gara, bi, krisia gogorrago kolpatu gaitu eta beranduago atera gara, hiru, ekonomia berritzailearen inovazioaren indikadoreetan ikusten ari da kosta egiten ari zaigula herrialde dinamikoen erritmoa jarraitzarena, eta indikadore sozialetan agertzen diren datuak dira, konparatzen balin badugu errenta maila antzekoa dugun bestelako Europako herrialdeekin, gure indikadore sozialak nolabait ere okerragoak direla. Kontestu hortan, kokatu nahi dut apur bat, 8 minutu ditu dela, kooperatiben ekarpenaren kontuaren, azkar noa, eta datu batzuk emate aldera. Dena da, kooperatibek, EAEko datuen arabera, erakusten dute, behintzat, krisiaren garaian, erresilientzia gaitasun handiagoa dutela. Beren jarduera mantentzerako unean, eta baita ere enpleguari eusterako unean. Hor datuak ikusten balin badituzue, kooperatiben epe honetan 17% igo egiten da kooperatiben kopurua, eta aldiz, adibidez, soziedade anonimoekin konparatuta, 28% dela, galtzen duten enpresen kopuruarena. Ikusten duen badagoela datu interesgarri bat, analizatzen denean apur bat ikuspegi finagoatik, ikusten da, aktibitate berri hori kooperatibetan sortzen dela batez ere kooperatiba txikien eremuan. 100 eta 200 arteko franja hortan, eta gero batez ere 5 baino txikiagoa diren kopuru hortan. Nik uste hori badagoela horrago, refleksio mutukoren bat, ze punturaino eredu kooperatiboa bat egiten ari den berriro, nik uste dut, belaunaldi desberdinek ekartzen ari diren lanaren inguruko aspirazio berriekin. Eta hor utziko du momentuz kontuaren. Bigarren konstatazio bat, kooperatibek bere izaeragatik, badute nolabait ere berrikuntzarako joera handiagoa, hemen datua da, konparatzen du, berrikuntzak egiten dituzten kooperatiben kopurua, EAEko enpresa totalarekin. Eta hori ikusten da gero ere, Deustoko orkestra zentroak egin zuen ikerketa bat, konparatzen kooperatibak eta bestelako ereduak, eta ikusten da indikadore guztietan, nabarmentzen da kooperatibek innovaziorako joera handiagoa joaten. Eta noraten da holako joera bitxi bat. Naiz eta galerak euki edo benefizioak jetxi, kooperatibek baduten nolabait ere berrikuntzan esfortzu handia egiteko joera hori. Eta nik uste dut apur bat badagoela kooperatibe daukaten ezaugarriaren kontuarekin. Batetik gizartearekiko konpromisoaren ideiarekin, eta bestetik lanpostuak eta lanpostu duinak mantentzeko joerarekin. Nik uste dut hemen kooperatibek zehozer erakusten balin badute, badapur bat ideia hori. Modua badagoela nolabait ere soldatak mantentzearena, eta horrek aldendu egiten digu apur bat Espainiak garatu duen apur bat devaluazio internoaren kontuarekin, baldin eta soldatak mantenduta ere, enpresei behartzen zaielako apur bat berrikuntzan, innovazioan eta bar, urratsak edo emateko. Eta gero niretzako hemen datu esanguratzuena hemen dago. Ze punturaino, esan dakoa, ikusten balin badugu joerak nudi doazen, titularrak dira. Badatoz asiatikoak, teknologia maila paleko enpresak asko estutuko dituzte, Europa eta Europako herrialde aurreratuenak apostu egiten ari dira industria aurreratua eta berrikuntzaren kontuarekin. Guk fokoa jartzen balin badugu industriaren eremuan, eta berrikuntzaren eremu horretan, ikusten dugu nolabait ere kooperatiben garrantzia gero eta handiagoa dela. Oro har, kooperatiben
proportzioa ehun produktiboan 100% da, bai? Enpleguari dagokionez, EAEko enpleguaren 5,3 da, baina aldiz, industrian jartzen baldin badugu hori 10%ra igotzen da, eta aldiz, esanguratzuena igual beko taula hortan dago, bai? Kokatzen baldin badugu fokoa industria alorreko enpresa traktoreetan, eta enpresa traktoreak definitzen ditugu 500 langiletik gorako proportzio hortan, kooperatibak dira ehun produktiboaren 100%, bai? Eta hemendik apur bat, ja, bukatzen no, bai? Atera daitezken ondorio azkar bat, bai? Baina lehengoa, ze punturaino kooperatibak ardatza hartuta, bai? Gure herriaren bereizgarria baden, herrigintza deitzen dugun espresio hori, bai? Oso erdiguneko fenomeno bat dela, bai? Eta nolabait ere, erdigunekoa, ez esan dagoa nolabait ere datu zanguratzuen inguruan, baizik, eta nolabait ere hemen kooperatibismoak frogatu du, bai, edozein eremu, hasi produkziotik, eta produkzioa aurreratuaren eremutik. Finantza, konsumo, distribuzioa, hezkuntza, kultura eta bar, nolabait ere, bai, gaitasuna dagoela, forma hauen bidez nolabait ere garatzen. Eta gainera, bai, efizienteagoak ere, edo efizientzia maila antzekoak edo, garatu daitezkeela bide horretatik, ez da. Horren nolabait ere ekartzen du ere, inpakto positibo bat, nik uste dut, lurraldean. Bai, batetik, garapen sustraituago batenuntzeko eredu bat sortzen du. Esatarena, zure industriako enpresa traktoren 1,37 kooperatiba direla, zen nahi duena da, hemen prozesu soberanista bat egonda ere, bai, apur bat enpresa horiek ez direla hemendik joango. Eta era berean ere, orain ematen ari diren kapitala handien absortzio mugimenduan inguruan, horren nolabait ere zure egitura produktiboa maila handi batean babestuta gelditzen da. Niri danobateko erdudagun batek esan zidan, guri eskaini digute, txinatarrek gure enpresa erosi nahi zutela, baina hori inkonzebiblea da eredu kooperatiboan, azkenean asanbladan dagoelako kontu hori, eta langilea beraie direla nolabait ere hortik bere bizimodua ateratzen dutenan. Garapen sustraitua, eta nik uste dut bigarren inpakto positiboa da, dinamika endogenoak indartu egiten direla ere buelta hortan. Kooperatiben izaera bada nolabait ere ez horren beste espekulaziora jotzen duen eredu bat egitearena, baizik eta gehiago eredu produktiboaren aldeko joera hori edo egitearena. Ikusi dugu ere bai, nik uste dut innovazio ekarpena egiten dute ere ehun produktiboari innovazio ezaugarriak edo ematen, bai, eta esan dako hori. Ikusten da, eredua badela nolabait ere, soldata duinak mantentzerako erronka hortan, ze punturaino, honetan ere praktika eta pauta oso interesante bat jartzen duten kooperatibek. Nik uste dut badagoela ere beste inpakto positibo bat, gaur egun 80. hamarkadatik hona ikusi da herrialde gehienetan desberdintasun sozialen areagotze bat edo ematen ari dela, eta hemen nolabait ere, badago nolabait ere, hau ez daukat guztiz ikertuta, baina bai nolabait ere hipotesi bezala planteatu daiteke, ikusten ari dena da, adibidez Thomas Piketty eta apur bat, tesi horiek garatuta ikusten da, desberdintasun faktore nagusienak direla, batetik, kapitalari egiten zaion banaketa, eta bi, enpresa barruetan sortzen diren, enpresa erraldoietan sortzen diren, nolabait ere soldaten arteko arrakala izugarrien inguruan. Hipotesia hor dator, hau da, hemen kooperatibetan, hau da, kapitalari interesak ordaindu bai, baino benefizioa kapitalaren arabera banatzen ez den egitura ekonomiko batean, eta nun soldaten arteko distantzia askoz eren burritzagoa den beste ereduen inguruan, horren nolabaiteko inpakto positibo bat ekarri beharko luke nolabait ere lurraldearen kohesio sozial edo ezberdintasun kontuarekin. Eta aldiz, hurbiltzen baldin bagara, adibidez Gipuzkoako datura, eta Gipuzkoara egiten den nolabait ere densidade kooperatibo handiagoa dagoen lurraldean, ikusten da gure indikadoreak Gini indizean, kapital sozialean eta bar, badirela nolabait ere herrialde aurreratuenek dituztenen iaia pareko ibiltzen dela. Honekin notuko nahi nuke beste refleksio bat, ze punturaino aipatu dugun estatuaren paradigma, estatu administrazioaren paradigmaren buelta hortan, gizarte berrikuntza terminoetan aztertzen ditugunean nolabait ere, nazioarteko esperientzia potenteenak garatzen ari diren nolabait ere formulazio berriak, hor badago ardatz nagusi bat. Ikusten ari da, lehen aipatu dut, lurralde edo garapen ekonomikoaren bueltan, hor apur bat lurraldean jartzen ari da enfokea, lurraldearen gobernantzaren inguruko kontzeptuak landu egiten dira, enpresa garrantzitsua dira, baina ez dira eragile bakarrak,
eta horrek eskatzen duela da nolabait ere, kapital soziala, elkar laguntza, kooperazioa nolabait ere balioan jartzeko eredu bat edo garatzen ari dela. Ikusten dugu ere politika publikoetan, badagoela nolabait ere berrikuntza joera handi bat, nun estatu administrazioa irakurketa da ez dela gai gaur egun dauden problematika anitzei erantzuteko, eta aktibatu behar dela nolabait ere gizarte zibiletik, komunitate logiketatik abiatzen diren formulazio berriak. Eta ikusten dugu ere, gizarte orekaren bueltan egiten diren formulazioetan, balioan jartzen ari dela berriro ere nolabait ere ekonomia forma berri hau. Deitu kooperatibismoa, ekonomia soziala, ekonomia zirkularra, ekonomia dire komun, era hortako kontuarena. Baina izan badakagula refleksio potente bat egitearena. Hau da, hoiek guztia, formulazio guzti horiek baduguten nolabait ere zehar lerroko hildo bat. Eta da, nolabait ere dimentsio publikotik eta merkatu pribatua edo kapitalaren logikatik haratago, nolabait ere aktibatu egiten dela komunitateen logika deitzen dugun kontu. Eta ikusita nolabait ere Euskal Herrian daukagun ezaugarri hau, nik uste dut badagoela nolabait ere herri proiektu bat ideia nagusi baten inguruan garatzea. Eta da esatearena guk potentziala daukagula, nolabait ere herrialde aurreratuen maila hortan sozialki aurreratu eta referente izango den lurralde bat edo garatzeko. Hori baldin eta, nik uste dut garrantzitsua da, gure egitura politikoak, gure herriaren ezaugarrien arabera doitzeko aukera balin badaukagu. Politika industriala, politika fiskala, garapen eredua, ongizatearen inguruko kontuaren. Hitz egiten ari garen aro aldaketaren eta estatu paradigmaren, estatu administrazioaren paradigmaren krisiaren kontu hortan, nik uste gure herria potentziala daukala, zentzu hortan eredu sozial oso aurreratu bat garatzeko. Hor utziko nuke, ja hemen daukat hori, bestelako refleksio bat egin nahi nuen sekunduraino ere kooperatibek bermatzen diguten gaur egun transizio logika batean ere eraldaketa formula berriak planteatzena, baina nahi baduzu hori gero ja utziko dugu. Galdera bat egin behar diozu ondoren. Jardunaldi izen burutik abiatuta, aro berri baterako hipotesiak planteatzen dugunean, lehenengo sustatzen zaidan lehenengo ideia da nolabait egungo eredu kapitalista, zelako urruntze eta desafekzioa sortzen duen momentu honetan gizarteko pertsona gehienekiko. Nolabait ikusten dugu urrun, ez da bigarren mundu gerraen ostean sortutako kapitalismoa, askoz ere inklusiboagoa zela, egituratuagoa, lan kapital arteko gatazka bideratua zegoen, ongizate estatuaren oinarriak hor zeuden, parte hartze publikoa ekonomian oso handia zen, araugintza mailan, kasu batzuetan, adibidez, erresuma batuko kasuan, alderdi laborista egon denean, edo estatu batuetan Rooseveltekin, kasi planifikazio ekonomia bat zen sektore askotan. Eta horrek ere, gero ongizatean bazeuzkan bere eraginak, eta jendea, nahiko eroso sentitzen zen garai hartan, eredu kapitalista izanik ere. Gertatzen dena da, interkorrelazio aldatu denean mundu mailan, kapitalak eraso oso bortitza jo duela, eta beraz, momentu honetan, alderantziz kapitala nagusitzen ari da, eta pertsonak pasatzen gara nolabait errentagarritasun pribatuaren tresnak eta elementuak izatera. Pertsonak ez gara gehiago importanteak, langileak ez gara importanteak, bazter batean geratzen ari gara, eta jendea horretaz kontuatzen ari gara. Beraz, badagolako urruntze bat, gaur egungo sistemarekiko, baina urruntze horrek nire ustez ez du sortzen erantzun antolatu bat. Urruntze desafekzio horrek sortzen duena da etxipena, sortzen du frustrazioa, sortzen du maila handi batean konformismoa eta sortzen du ere individualismoa. Alegia, nork testu inguru latz, komplikatu eta zail horretan alduen egitea, bere bizitza alduen moduan bilatzea eta bosta sola gainokok zer egiten dugun. Beraz, falta da olako proposamen kolektiboak hor dagoen ondo eza horren aurrean, proposamenak egiteko, eta ziurazki proposamen horiek hasi beharko dira modu demokratiko batean planteatzen eta beti gorako eraikuntza batean. Horregatik oso importantea da herrietatik eta tokian tokiko dinamiketatik egiten diren proposamenak. Nik hor kokatzen dute eztabaida hau eta hor kokatzen dute Euskal Herri mailan momentu honetan eskuartean foro askotan daukagun hausnarketa kolektibo bat herri bezala. Frustrazioa esan dut bebai, zergatik, hain zuzen ere zirrikitu gutxi ikusten ditugulako, momentu honetan kapital handiek, kapital transnazionalek daukaten botere ekonomikoa itzela da, nolabait blaitzen dituzte gobernuak, nazioarteko erakundeak, euren interesak nagusitzeko, herriei jartzen dizkiguten baldintzak eta errekerimenduak, bai finantza publikoei dagokienez, bai finantza pribatuak, banku sistemai dagokionez, edo egitura produktiboetan ikaragarriak dira, eta ematen du ez dagoela, guzti hori gainera, olako demokraziaren agultze etengabe batean, ematen du ez daukagula tresnarik nolabait eragiteko, Hori da egoera ikuspegi
ziurazki negatiboenetik edo aztertuta, baina horrek aldi berean aukerak sortzen ditu. Egoera txarrak, denak kuestionatzen diren egoera eta abar sortzen dira toki desberdinetan fokoak. Eta zorionez, pertsonak oraindik ere gizaki sozialak gara, pertsona elementu sozialak gara, eta zehatzen gara erabaki horiek denon artean, hartzen maila handi batean, individualismoa hor dago, baina ekimen kolektiborako indarra ere badago. Testuinguru honetan ni planteatuko nuke, eta hortik hasi nahi dut ja proposamenen atalera pasatzeko, proposamenak edo azalpenera, nolabait, berreskuratu behar dugula ikuspegi ekonomiko batetik zer den jarduera ekonomikoaren definizio benetako bat. Jarduera ekonomikoa ez dira mozkinak lortzea, ez da errentagarritasuna ziurtatzea. Jarduera ekonomikoa da gizarte batean nola antolatzen garen pertsonak, nola antolatzen garen taldeka, nola antolatzen garen zertarako, bizitzeko eta denontzako ongizatea bermatzeko behar ditugun baliabideak lortu ahal izateko. Ekonomiaren helburua hori da. Ekonomia sortzen denean bere helburu nagusia ez da nola irabaziko dugun, nola aberastuko garen, ez eta nola antolatzen garen denon artean denok ondo bizi ahal izateko. Nik uste dut horretara bueltatu behar dugu. Definizio xume, baina oso benetakoa den horretara, jarduera ekonomikoaren. Nola antolatzen garen, ze jarduera burutzen ditugun gizarte osoaren pertsona guztien biziraupena eta ongizatea bermatzeko. Claro, gaur egungo ereduak ez du inondik inora definizio horren arabera funtzionatzen. Gaurko eredu ekonomikoan pertsonak eta pertsonen beharrizanak ez daude gunean, aldiz logika kapitalista horretan, errentagarritasun pribatua ahalik eta irabazi gehien izatea da helburu nagusia. Eta horren arabera antolatzen da ekonomia. Horrek zer esan nahi du? Errentagarritasun pribatuaren arabera antolatzen den ekonomia baten zutabeetako bat da merkatua dela gune nagusia. Beraz, merkatutik pasatzen dena da inporta zaiguna, merkantia inporta zaigu, eta merkatutik kanpo dagoena ez zaigu inporta. Horrek esan nahi du adibidez, ikuspegi praktiko batean, etxeko lan guztia alde batera uzten dela, izaera ez merkantileko komunitatezko lanak eta komunitatezko ekarpenak hortik kanpoan geratzen da, dirutan neurtzen ez dena ekonomiaren esparrutik kanpo geratzen da. Gainbaloratzen da, hortaz, merkantilean dagoena, gainbaloratzen da, alor produktiboa, enplegua eta kontsumoa. Enplegua zergatik, enpleguak errentak jasotzeko modu bat delako, eta errentak banatzeko enplegua daukatenen artean. Eta modu dispareko eta ziurazki bidegabe batean, ez delako benetan egiten den lanaen araberako banaketa bat. Hori alde batetik, eta beste alde batetik, produktiboa baloratzen den moduan, birproduktiboa alde batera geratzen da, inkluso analizietatik. Hau da, komunitate batean egin behar den lana denon ongizaterako eta elkarren zaintza eta elkarren babeserako ez dago analizian. Etxekoa ere ez. Eta elementu guztiak funtsezkoak dira, lehen esan dugun definizio horretan, pertsonen ongizatea bermatzeko. Ekonomiak behar duen ikuspegi horretan funtsezkoak diren jarduera batzuk direlako. Alor birproduktiboa kanpoan uzten dugunean, hor izkutatzen ari gara, adibidez, sistema kapitalistan dagoen gain esplotazioa, ez delako bakarrik soldatek langileen esplotazioa izkutatzen dutela, edo plusbalioak hor daudelako. Horrez gain ere izkutatzen da etxeetan egiten duen lanak, egiten duen ekarpena zentzu horretan. Beraz, hori alde batetik, eta beste alde batetik, etxeko lan horiek ez badira baloratzen, ez badira kontuan hartzen, ez baditugu ekonomiaren partetzat hartzen, inor ez da arduratzen horretaz. Ez ordainketa baten truke, baina ez da ere estatuak berak ere. Estatuarentzak oso merke ateatzen zaio, etxeetan emakumeek batez ere egiten duten lan hori, berak ez duelako horretan sartu behar. Beraz, hori izango litzateke ezaugarrietako bat. Merkantila sakralizatzen da, merkatutik kanpo geratzen duen guztia hortik kanpo uzten dela. Injustizia bat sortzen da, hor dagoen ekarpen importante bat pertsonen ongizate eta biziraupenerako ez delako zirkuito ekonomikoaren barne jasotzen, eta beraz ez dira sortzen ez errekonozimenduak, ez eskubideak jarduera guzti horretatik. Errentagarritasun pribatuaren beste eragin bat da disparekotasunak sortzen dituela, disparekotasunak sortzen ditu intrinsikoki. Etengabe, bere helburuan zuzen ere, ahalik eta metaketa handiena sortzea den, eta horretarako bideratua dagoelako. Dispareko areagotzen dira, bai errentan eta bai aberastasunaren banaketan.
nolabait ontzat ematen da, batzuek zerbait eukitea eta beste batzuk esterez eukitea. Batzuk derrigorrez gure lan azaldu behar izatea gutxieneko batzu lortzeko eta beste batzuk etengabe pilatzen ari diren errenta horien gainean gero eta gehiago pilatu, exigitu eta eskatu alizatea gainerakoei. Beraz, sartzen da olako dinamika batean, disparekotasun etengabeak sortzen dituenak. Beste elementu bat, errentagarritasun pribatasunak ere mahai gainean jartzen duena, krisi ekologikoa. Zergatik, pertsonak erabiliko dituen moduan, eta pertsonen lana erabiliko duen moduan, kasu batzuetan ordainduz, beste kasu batzuetan ordaindu gabe eta abar, planeta ere, baliabide naturalak ere agortezinak direla bezala tratatzen dituelako helburu horretan, alik eta mozkin edo irabazi gehien lortzea. Beraz, logika produktibista horretan ere planetak ez du behar duen errekonozimendua izaten horretakarren arrisku handiarekin. Beraz, logika produktibista, errentagarritasun pribatuaren logika horretatik atea behar gara, uste hori nahiko orokorra dela, beren justizia sozial guztiengatik, genero justizia guztiengatik, krisi ekologikoagatik, eta bar, eta eredu berri baterantza egin beharko genuke urratsak. Denbora aldetik liatzen ari naiz, orduan abizatu 5 minutu edo gehatzen dienean. Errentagarritasun pribatuaren logikan, hortik atea beharko ginateke eta bizitzaren jasangarritasuna helburu duen logika batea pasatu beharko genuke. Beraz, horrek esan nahi du, lehen egin dudan azalpenaren ildotik. Sartu behar dugula analizian noski, eremu ez merkantilean egiten den lan guztia, horrek daukan erantzun guztiarekin, baloratu behar da, dirutan edo denboran, baina enpleguan gaur egun dauden harremanak ere berplanteatu behar diren fenomeno batean. Horregatik, nik uste logika produktibista batetik, bizitza erdigunean jarriko duen logika batea pasatzen dugunean, galdetu behar dugula, zer da behar duguna pertsonak ondo bizitzeko? Zer behar dugu? Nik uste behar dugula enplegua edo errentak, enplegua eta errentak, esan dezagun, gehiengok ez daukagula beste aukerarik, soldata bat lortzea baino, gustatuko dizeguke beste modu batzuk izatea, baina gaur egungo ekonomian gauztak salerosi behar ditugunez beharko ditugu errenta batzuk, enplegua egon behar da mahai gainean, bestelako zaintzak ere mahai gainean egon behar dira, pertsonak elkar zaindu behar dugu, gure burua zaindu behar dugu moduan, elkar zaindu behar dugu, eta momentu batzuetan are gehiago, kasi esklusiboki dedikatu beharko gara zaintzara, pertsona batzuen zaintzara, bere kabuz lan hori egin ez dezaketen zaintzetara. Behar dugu denbora guzti horretarako, behar dugu denbora alde batetik enplegu baten bitartez errenta batzu lortzeko, behar dugu denbora gure zaintzara eta gure ingurukoen zaintzara zuzentzeko, behar dugu denbora gure komunitatean ekarpenak egiteko, eta behar dugu denbora guretzako be, bai? Beraz, denbora ere planteatu behar da ekuazio horretan nola antolatzen dugun, eta errentak esan dut, errentak zenbat behar dugu, zertarako, zenbat kontsumitu behar dugu, zenbat produzitu behar dugu, zenbat behar dugu. Bueno, ziurazki horretan ez dakit ados jarriko ginateken. Argi dago gaur egungo gehiegizko kontsumismo hau ez dela jasangarri alde batetik eta ez dela beharrezkoa beste alde batetik. Beraz, ziurazki hortik beragoko maila batean oso ondo bizi gaitezkela denok arazorik gabe. Baina bai uste dut zer behar dugun horren barruan badaudela gauza batzuk oso oinarrizkoak direnak. Eta dira nire ustez, sanitatea, hezkuntza eta etxe bizitza. Eta horiek bermatu behar zaizkiela pertsona guztiei. Eta hor, nik uste dut, herri ikuspegi batetik, estatu ikuspegi batetik, behar dugula ziurtasun publiko bat, nolabait, hiru behar horiek estalita egongo direla. Hiru behar horiek behar den moduan eta modu integral batean estalita baldin badaude, gero gure eguneroko kontsumonako beharko dugun errenta ere askoz txikiagoa izango delako. Bale, esan dut errentak, enplegua, esan dut denbora, zaintza lana, zer produzitu eta nola produzitu ere importantea da. Ez dut errepekatuko Igorrek esan dituen zenbait elementu. Nik uste dut kontuan izan behar dugula proposamen praktiko eta gaur egungo errealitatean kokatu egite ditugunean mundu globalizatu batean gaudela, produzitu beharko ditugula gauzak, bai guretzako gu behar ditugun kontsumo eta kapital ondasunak produzitu behar ditugu, gauza batzuk hobeto produzitu beharko ditugu eta bertoko produkzioarekin erantzun diezaiokegu eskari horri, beste gauza batzuk kanpotik erosi behar ditugu, beraz, nolabait behar dugu ehun produktibo bat, bertoko beharrei erantzungo diena, baina baita ere kanpoko marko horretan lehiakor izan daitekeela, zergatik, gauza batzuk kanpoan erosi beharko ditugulako, eta horrek esan nahi du guk ere kanpora zerbait sartzeko gai izan behar dugula. Azken finean,
ordaintzeko ere baliabideak lortu beharko ditugulako kanpotik. Beraz, kokapen horretan importante iruditzen zait, berrikuntza, giza kapitala eta mota horretako elementuetan oinarritzea ehun produktiboaren transformazioa. Beti ere kontuan izan da ezin dela dena produzitu, dena ez dela zilegi, gauza batzuk ezin dira produzitu. Nire ustez, kalte ekologikoa egiten duten produkzioak kenduko nituzken mapatik eta beste modu batean produzituko nuke. Pertsonentzako suntsigarriak diren zenbait produkzio ere kenduko nituzke, adibidez, eta tipikoa baldin bada, arman produkzioa zurazki gure eskematik kendu beharko genituzke, beraz, badaude elementu batzuk ez dienak, badaude produkzio batzuk ez dienak desiragarriak, eta horien inguruan ere hausnarketa bat egin behar dugu. Hazkundea ezin da justifikatu edozerren bizkar, ezin dugu produzitu edozer gauza kontuan izan izelako ondorioak dauzkan, edo ingurumenean edo pertsonen gain. Beraz, hor ere badago elementu bat. Eta enpresa ereduen inguruan, nik uste dut, enpresa eredu aurreratuak behar ditugula, nentzako enpresa eredu aurreratuak dira demokrazia ekonomikoan oinarritzen direnak, ziurazki kooperatibak izango direla lehen elementu importantenetako bat, enpresa eta sozietate merkantilen ondoan, usteot, abantaia asko dituztela, ondo egiten diren neurrian beti ere, eta benetan barruko demokrazia ekonomiko hori ondo mantentzen baldin bada, eta ziurtatzen baldin bada, ez? Errealitateak adierazten du, nolabait, bilakaera hobea izku dezaketela momentu gatazkatsuetan, eta momentu honetan ere bai. Hala ere, ez dut uste planteatu daitekenik herrigintza eta mugimendu kooperatiboa eta komunitatea sektore publikotik aparte. Nik ez dut hola ulertzen. Niretzako sektore publikoa funtsezkoa da. Sektore publikoa funtsezkoa da besteak beste gu guztion diruarekin ordaintzen ari delako. Eta beraz, uste dut eskubide pixka baukagulako gutxienez aldarrikatzeko hor eragin nahi dugula. Nik behintzat bai. Ez dut ikusten aukerari daukagunik esateko sektore publiko, esan estatu, esan erakunde publiko deitu nahi duzuen modua, hortik aparte bizitzeko momentu honetan. Ez dut uste daukagunik. Besteak beste eramango gaituztelako, ez badugu ekarpenik egin nahi, zergak ordaindu ez baditugu nahi, tasak ordaindu ez baditugu nahi, zailtasunak ditugu, bizitza normal bat eramateko. Mezke beste alde batetik ere behar ditugu, ematen zaizkigun hainbat, horren truke lortzen ditugun hainbat zerbitzu. Goi mailako sanitatea ezin dugu ordaindu gure artean, ez bada modu antolatu, kolektibo, integral batean, azken batean hori egiten du administrazio publikoak. Hezkuntza maila handi eta altu bat ere ezin dugu egin gure artean. Ez daukalako baliabide nahikorik individualki hori egiteko. Eta lortzen badugu, 3 milioi pertsona elkarrekin adostea eta antolatzea olako proposamen kolektibo bat, zeri gara egiten? Estatu bat. Estatu bat, beste baldintza batzuekin, beste oinarri batzuekin, baina azken finean herri osoa sartzen ari gara proiektu kolektibo batean. Konfiantzan, errespetuan eta balore konpartitu batzuetan oinarrituta. Baina hori, azken finean, estatuaren definizioetako bat da. Horregatik nik dut ikusten kontrajarriak, ez dut ikusten mugimendu hirugarren sektorea, ez dakit egorrezan deitzen dion, ez? Zan deitu diozu. Hirugarren dimentsioa, ez? Hirugarren komitatearen dimentsioa ez dut ikusten sektore publikoaren dimentsiotik aparte, alderantzen ikusten osagarriak direla, eta elkarren indargarri direla ere. Mugimendu kooperatiboak, mugimendu komunitarioak ezin du momentu honetan ere planteatu bere burua sektore publikotik aparte daukala, ez da egia. Ez da egia, sektore publikoren hainbat eta hainbat gauza jasotzen ditu. Jasotzen ditu diru laguntza, jasotzen ditu zerga arinketak, hau da diru laguntza beste modu batean planteatua, zerga obariak, zerbitzuak, azpiegiturak, beraz hor bat dago bien arteko esparru oso importante bat. Ezin dugu pentsatu bat eta beste erabat aldendurik daudenik. Orduan, nire proposamena da, zuzen ere, hortik joatea. Ulertu behar ditugula, biek elkarren behar daukatela, eta biek elkar konsideratzen ditugunean, askoz ere interesgarria izango litzatekela gure herrigintza, zenik herrigintza ulertzen dut zentzu guzti horretan. Balore konpartitu batzuk, balore kolektibo batzuk, tresna desberdinak sortu daitezkenak, batzuk partzialagoak, txikiagoak, eremu jakin batean, beste batzuk integralagoak, osatuagoak, administrazio publikoa sartu gaituzke gai honetan. Orain, aldatu behar dira ezaugarriak. Aldatu behar dira administrazioaren ezaugarriak. Administrazioa demokratizatu behar da. Administrazioan ziurazki eremu komunitario horretatik datozen balio asko jasartu behar dira, autogestioaren ingurukoak.
Ez gustatzen ez gaur egun dagoen enplegu publikoaren legea, ez gustatzen gaur egun administrazioan dagoen jerarkizazioa, uste dut hori guztiari buelta bat eman behar zaiola, eta hortik asko ikasteko daukagulak hirugarren dimentsio horretatik, dimentsio komunitariotik, eta jaso behar dugula. Uste dut ere, dimentsio komunitarioak onartu behar duela estatuaren ekarpena interesgarria dela, eta beharrezkoa, eta nolabait planteatu olako lan uztartu batean. Badakit arriskuak dauzkala, eta ni bi arriskuak ikusten diot, batez ere mugimendu kooperatibo bati, edo herritik sortzen den mugimendu komunitario bati deitzen aldiogun izena daukala, sektore publikoarekin interakzioan hasten denean. Bata da, dirigismoa, sektore publikoak berak bere ganatu nahi izatea. Eta batzutan gertatzen da. Bestalde batetik izan daiteke ere, erakunde hori, kooperatiba, erakunde, antolakunde zehatz hori, erortzea olako menpekotasun klientelar batean. Sektore publikoak ez kontrolatzen, baina ordaindu behar dit. Uste dut bat eta bestea biak direla oso arriskutsuak. Beraz, mekanismoa jarri behar direla hori gertatu ez dadin. Egon behar da, nolabaiteko arau batzuk aldez horretik finkatuak, eta errespetatu bakoitzak daukan esparrua, eta errespetatu bien beharra. Bien beharrak, azken finean, egiten duelako nolabait ekonomia osoaren barnean harremanak demokratizatzeko bide bat jarri. Eta bukatzeko, nik nahi adibide batzuk jarri, ez? Eta minutu bat ematen bai dazue, badakit milioika adibide egon daitezkela, ni batzuk aipatu behar ditut. Uste dut adibidez, ezin dut ulertu proiektu komunitarioak oso alternatiboak eta oso aldakorrak eta oso eraldatzaileak direnak, eta ekarpen handiak dakartzatenak lanaren eta enpleguaren arteko banaketan denboraren konputuen inguruan eta abar, ez badugu pentsatzen askoz ere interesgarriagoa dela horren atzean egotea araugintza arloan, hau da, marko normatiboan, babes normatibo bat, adibidez, lanaldia murrizteko aukerak ematen dituenak. Lanaldia murrizteko aukerak egiten du olako joerak indartu, baina aldi berean ere nolabait gaur egungo antolaketa kapitalistaren oinarrietako bat pitzatzen hasi. Beraz, badauka balio gehikor bat. Iruditzen zaiz zaintzaren gaian ere, zaintzaren gaian behar ditugula proposamen berriak izan behar dutenak, gaur egun zaintzak dauzkan virtude batzu mantendu behar dituenak, hurbilketa, ezin dugu dena planteatu termino burokratiko eta pertsona etaz hitz egiten ari garela astuta, behaz hor uztartu behar da komunitatea, familien lana, baina baita ere sektore publikoaren babesa eta sektore publikoaren baliabideak hor egongo direla, nire ustez horrek eskatzen du formula berriak, ez daitezke kooperatibo mistoak, kooperatibo publiko-pribatuak, badaude mekanismoak hori guztia modu eraginkor batean orekatzeko, edo beste pentsatu beharko genituzke. Iruditzen zait beste demo oso importante bat dela etxe bizitzarena. Uste dut etxe bizitza politika herri honetan egiten gara oso gutxi dela, hasi gara udal mailetatik gauza berriak planteatzen, etxe bizitzaren jabetza izan da, oraindik ere olako herri honetan, sakralizatuta daukagun elementu bat, uste dut alokairu askoz ere interesgarria dela, eta alokairuan dauden pertsonen kooperatibak adibidez zentroak eta eraikin publikoak kudeatzeko izan daiteke aukera oso polit bat, eta bultzatu beharko genukelan ere ustez, eta laguntzen du nolabait ekonomiaren demokratizazio guzti honetan, energian zedesanik ez, hondakinen eta tratamendurako ere olako formula mistoak posible dira, ziurazki ere eredua batako zaizkigu eta zuei ere batuko zaizkizuenak. Azken finean nik esan nahi dudana da, ez? Erabildakuntzaren aldeko indarrak asko garela, bilatu behar dugula gure artean sinergiak, gure artean egin behar duguna da elkar babestu, elkar bultzatu eta elkarren arteko errespetu horretatik erabili batak bestea indartzeko, ez? Iruditzen zait erakunde publikoak askotan urrun ikusten ditugu, zail ikusten dugu aldaketak bertan gertatzea. Eraldakuntza sozialaren alde gaudenok egin behar duguna da erakunde publikoak bultzatu eta presionatu hildo berri transformatzaile horretan jotzeko, eta baldin badaude batzuk hildo horretan daudenak, izan udalak edo dena delakoak, orduan batera egin beharko genituzke proposamenak eta lagundu, ez berriro ere oztopoak jarri bata besteari. Proposamen solidarioak, jasangarriak, eraldatzaileak administraziotik ere bultzatu behar dira, eta uste hor daudela klausula sozialak adibidez. Badakit gero eraman daitezkela konstituzio epaitegira eta igualatzera botako dizkigula, baina egin behar dugu proposamenak eta adierazi gizarteari proiektu horren aldeko jarrera bat egiten dugula. Zergatik, lurraldean txertatuta daudelako, ekologikoagoak direlako, demokratikoagoak direlako. Eta beraz, hainbat eta hainbat zerbitzu publiko esleitzeko orduan, asignatzeko orduan, olako gauzak lehentasunez tratatu. Gehi, esan erduan zerbait, analizi honek balio du edozetokirako, baina Euskal Herrian badauka gorazu berezi bat, ez dauka gustaturik.
Hau da, estaturik gabeko nazio zapaldu bat gara, beraz guzti honek behar du beste plus bat, tresnak behar ditugu. Beraz, dinamika horiek guztia bultzatzen dugun bitartean ere, bultzatu beharko dugu beste bat. Eta gure suberenatasun ekonomikoa ekarriko digun beste marko baterako jauzia. Beraz, badaukagu lan pizkat egiteko, baina uste dut aukerak ere badaudela. Eskerrik asko. Ondo etorri zaidala baita ere zeren bota dituen kontzeptu asko ziren nik kokatzeko erabili nahi nituenak eta etxeko lan pila bat aurreratu dit eta gainera segureski ni baino asko zobeto azaldu ditu. Orduan hortikan hartuko dut eta hortik aurrera joango naiz pixka bat eraikitzen gaur esateko ekarri dudana. Pixka bat retoa zen nola ekonomia sozial eraldatzailetik planteatzen ditugun estrategiak eta bereziki praktikak eta nola saiatzen garen gorpuzten herrigintza eraldatzeko gure arlotik, ezta. Eta ni etorri nintzen pentsatzen banekiela zeri buruz hitz egin behar nuen eta atzotik nator naziogintza, herrigintza, estatugintza, resaka emozional militante batekin, bueno, saiatuko naizela, pixkat ideak ordenatzen. Zeintzuk dira guk landu ditzakegun ardatzak, ekonomia sozial eraldatzaileko eragile bezala. Jabetzaren eta buru jabetzaren aspektuak, eztabaidak, praktikak, egiturak mahai gainean jartzen eta esperimentatzen, fundamentala. Gure sektorea da esperimentazio sektore bat eta praktika sektore bat. Eta segurazki kostatzen zaigu eta horrelako espazioek behartzen gaituzte ere pixka bat teorizatzera egiten ari garen horren gainean, ez? Beste bat, askotan planteatzen dugu zaintzak erdigunean jarri, bizitza erdigunean jarri, azkenean guztiz bat nator, ekonomia da, gizarte batek bere buruari ematen dion antolaketa, bizitza sostengatzeko. Eta jarduera guzti horien barruan kokatzen da lana. Lana da hori egikarituko duen jarduera, lan zabala, ez? Eta hori dena egin behar dugu muga ekologikoen barruan. Orduan, uste dut, baldin bagoaz planteatzera eredu bat iruditzen zaiguna eraldatzailea izan behar dela eta universalizagarria ez formetan, baina bai ardatzetan, landu behar diren eta kontuan hartu behar diren ardatzetan, guk hartu behar dugula gure gain reto hori. Eta esan, goazen ekartzera eta goazen saiatzera gure egituretan sartzen eta goazen horrelako iniziatibak martxan jartzera, aber ze pasatzen den, ze arazorekin topatzen garen, eta errealitatea kontrastatu eta horren gainean eraikitzen jarraitu, ez. Uste dut, ekonomian beti hitz egiten dugula bideragarritasunari buruz, hitz egiten dugu gainontzeko lurraldekin non gaude kokatutan ere enpresak aldu, erakargarria da, produktu hau ez da, eta bideragarritasunan ari gara hor, baina bizigarritasuna ekarri behar dugula. Ez bakarrik proiektu horien parte garen jendearentzako, baizik eta proiektu honek nire gizartean bizigarritasuna sortzen du, edo ez, hau da, behar bati erantzuten dio, eta nik ekonomia ikasi nuenean esan zidaten giza beharrak infinituak zirela, kasi, ez? Eta ekonomia antolatu behar dela behar horiei erantzuteko. Eta ekonomia feministatik hartzen dudan kontzeptu bat eta oso zentroan jarri nahi dudana da, pasa gaitezke beharretatik hitz egitetik zaurgarritasun kolektiboetara hitz egitera? Balio digu txip aldaketa horrek ekonomiaren antolaketa bera resignifikatzeko? Goazen identifikatzera zaurgarritasun kolektiboak bat etxe bizitza beharra, oso ondo esan desun bezala. Hori behar bat da, baina beste modura identifikatzen badugu agian balio dugu kriba bat egiteko behar bat edo hain urgentea ez den behar bat zer ez den identifikatzeko. Ez alde batera uzteko, baizik eta nondik heldu pista bat emateko bestela ditugu fronte gehiegi, ez? 360 gradokoa. Lurraldearekin eta komunitatearekin harremana. Lehen igorrek bota du, lurraldea dela gaur egun balorizatzen dena eta lurraldea lehiakortasunera ekarri behar dela, lurralde gaitasunak, lurralde garapena. Niri lurralde ikuspegia txertatzeak ze parametrotan egin nahi dugun oso ondo pentsatzera eraman behar gaitu. Eta igual, salto egingo dute pixka bat pentsatutan eukan eskema, iruditzen zaidalako esan denarekin gehiago zehatzen duela eta da. Lurraldeetan daukagu segurazki gu bezalako esperientziek eta eremu publikoak udalgintzatik egiten diren espazioetan edo elkartruke espazio errexenak, naturalenak eta ohikoenak, ez? Eta guri hor sortzen zaigu talka bat askotan, ez? Zeren ezinbestekoa da publikotasun horren presentzia ekonomian eta egon behar da eta monitorizatu behar da merkatua, zeren gaur egun daukagun errealitatea da.
baina gero topatzen gara askotan ezkerrak kontrolatu edo presentzia potente bat daukan instituzio horietan ere gu kokatzen garela, pixka bat provokatzaile izango, baina gu kokatzen garela beti alternatibotasun horretan eta ekonomia hitz egiteko deitzen zaiola beste parametro batzuetan hitz egiten duenari, ez? Eta orduan, asumitzen ditugu tokiko garapen estrategiak lurraldea lehiakorrago egiteko itzulita gure hizkuntzara izango litzateke, lurraldea kapitalarentzako erakargarriago egin, lanpostuak sortzeko, lanpostu horietatik zerga politika progresibo batzuk jartzeko eta hortikan ongizate bat sortzeko. Zerga politika progresibotik eta baliabide komunal horiek edo kolektibo horiek ongizate kolektiborako erabiltzeko ideiarekin guztiz ados. Nire problema dator eta segurazki gu hor kokatzen gara, ez? Gatazka hori konpondu nahian da gure burua etengabe ari garela sartzen menpekotasun logika horretan. Behar dugu kapitala etortzea eta kapitalari plusbalioak eman behar dizkiogu guk lortu alizateko hortik baliabideak. Orduan da, gaur egun daukagun errealidadea hori da, baina nahi ditugu esploratu trantsizio moduak, nahi ditugu esploratu nola sortu ditzakegu espazioak, plazak honen gainean lan egiteko, ez? Hori horrela botatzen dut besterik gabe. Eta igual horrek narama baita ere jarduera ekonomikoa antolatzeko modu hortara bera, ez? Gure esperientzietatik gure buruare galdetu nahi dioguna eta sortu nahi dugun praktika hori da pasa gaitezke gu langile klasearen instrumento bezala ikusita soldatapeko lan horren logikatik lan emantzipazio logika batera. Azkenean, ez ditugu bazter utzi nahi gainerako mekanismo guzti horiek eta kokatu nahi dugu soldatapeko lan antolatu baten ondoan, antolatu eta konbatibo baten ondoan, eta nahi dugu atera soldatapeko lanaren logikatik eta lan emantzipatzaile batetara. Eta lan emantzipatzaile horretan sartzen dut produktiboa eta erreproduktiboa. Bizitza sostengatzeko jarduera guzti horiek. Gero beste joera bat ikusten duguna askotan eta kezkatzen gaituena, ez? Ikusten dugu, badagoela diskurso bat edo daudela praktikan adoptatzen diren politika asko hor pululatzen dabiltzan ideiak, pertsonak erdigunean jartzaren historiarekin beharrezkoa dela, ez dutela pertsonak erdigunean jartzaren praktika bat sustatzen. Eta hor gai nuklearra da jabetzaren kontua. Pasa behar gara jabetza kolektiboen eskemetara. Jabetza kolektiboa termino kooperatiboetan, termino publikoetan, termino komunitarioetan, komunalak, baino kolektiboa. Eta hor sartzen ditut adibidez, ez dakit, orain askotan, zuek fijatu zaitezte zeintzuk diren proposamenak eta nork egiten dituen, ez? Badagoalako ekonomiako despotismo ilustratu bat sartzen dena asko voluntarismoaren eta logikan, ekologian greenwashing bezala erabiltzen zen termino hori, nik uste oso extrapolablea dela, dago social washing bat izugarria. Instituzioak hor eduki behar dute filtro bat, ikusteko zer den eta zer ez den, zeren oso erresa da erortzea lurraldea kompetitibo eta solidarioki kompetitibo egitearen tentazioan, eta niri sortzen zaian oso errotiko galdera bada, ez? Posible dugu lehiatu solidaridadean egitan? Osea, ezin dugu erabili barne elkartasuna kanpoan konpetitzeko tresna bezala. Hori da ere bista batez, sortzen ari garen praktika hauek eraldatzaileak dira aurrera begira, edo dira, ez dakit, espazio txiki honetarako balio dezaketen gauzak. Guretzako lehia ez dago solidaridade tresna bat daukatenen eta kanpokoen artean da, ereduen artean. Guk lehiatu behar dugu kapitalismoarekin. Hor lehia da, edo kapitalismoa edo deitu postkapitalismo, antikapitalismo, sozialismo, X. Baina ereduen artean izan behar da. Ezin dugu erabili hori abantaila kompetitibo bezala. Edo ez behintzat epe luzean. Eta orduan erabili behar ditugu eskura ditugun tresna guztiak
sortzen diren kapitalaren frente horiek kamusteko, ez? Baina, bueno, pragmatikoki ere, bai, ulertuta zen muga dituzten, eta bakoitzari eskatu dakiokena. Askotan frustratzen gara esaten, jo, eske, ez da sustatzen ezin delako, ez? Eta hor dator, publikotasunaren resignifikazio hori, ez? Askotan uste dugu publikoa dena izan behar dela estatala, eta publikoa dena baita ere da guk egiten duguna. Ez? Osea, guazen espazio publikoa ere disputatzera eta gure burua ulertzera kapitalak inposatu duen logika asistenzialista horretatik publikotasun emantzipatzaile bat, demokratizatzaile bat. Eta bide horretan lan egiteko dana daukagu inventatzeko, ez? Eta saltatuko dute karrietan eukan guztia eta hasiko naiz adibideak botatzen. Adibidez, Igeldo, herria, udalerririk ez. Bai, gira. Begiratzen baldin baduzue, badago mapa bat erakusten duena lurraldearen, herriaren, auzoaren arabera ze zerbitzu publiko dauden eskuragarri. Igeldokoa oso deigarria da, zeren berez Donostiako udalerriko parte da, eta zerbitzu publikoak dira, patatero. Eta elkartu dira Igeldoko herritarrak, eta esan dute hartuko dugu nekazal kooperatiba zena duela 100 urtekoa, eta ingo dugu herri kooperatiba. Existitzen ez den termino bat da, baina haiek erabaki dute kooperatiba berrartuko dutela eta erabiliko dutela herriaren beharrak asetzeko tresna gisa. Eta asmatzen ari dira. Nola egin? Adibide bat. Sektore publikoa ez dagoena eta herria boteretzen dena behar publiko horiek, zaurgarritasun kolektibo horiek asetzeko. Beste aldetik datorren adibide bat, etxe bizitza horeretan, eta hemen dago Itziar, gero gonbidatzen zaituzte galdetzera nola egin duten, ez? Badago behar bat, eta da gaztek ez daukate emantzipatzeko baliabiderik. Eta segurazki gaztek ez daukate gaitasunik okupaziotik haratago edo haien burua antolatzeko beste eskema batzutan, eta okupazioa gaur-gaurkoz ez da eredu unibertsalizagarria gazte guztientzat, ez? Orduan, baliabide publikoekin sustatu zen prozesu parte hartzaile bat, eta nik esango nuke kokatzen dela totalmente estatu demokratizatzailearen mekanismo praktiko batean, sortzen da prozesu parte hartzaile oso ireki eta oso intensibo bat herriko gazteekin, esateko daukagu baliabide bat, nola nahi duzue kudeatzea gazteen emantzipaziorako balio dezan. Eta gazte horiek erabakitzen dute nola funtzionatu dezaken baliabide publiko horien mugen baitan azaltzen da restrikzio arkitektonikoak, presupuestarioak eta dena, eta hori martxan dago eta egiten ari gara, eta niretzako oso mahai gainean jarri den zerbait da, ez? Zer da estatu demokratizatzaile bat, hori, adibidez. Gero, beste gai bat, eta berrartuz ekonomia feministatik proposatzen diren gauza guzti horiek egitura ekonomikoetara bizitza erdigunean jartzea, lan guztien balorazio horretan, nola intziditu dezakegun edo nola ekarri dezakegun hori dena zentrora, ez, beren presentziak eta ausentziak oso esanguratsuak dira gure arloan ere, baditugu hainbat proiektu inguruan, zaintza lana kooperatibizatzeko ze tresna baliabide behar ditugun, ez? Eta nola egin akonpainatu ditzakegun horrelako prozesuak interesgarriak direnak, eta hor baita ere sektore publikoa, komunitarioa eta oso presente daudenak, eta ezinbestean ala izan behar da. Zeren bestela ez dago baliabiderik hori egiteko, ez? Nola monetizatzen duzu edo nola lortzen dituzu horretarako errentak bakarrik zaintza merkatu logika batean sartzen, eta justo da egin nahi ez duguna, ez? Etxe bizitzaren arloan ere, impulso publiko hori ez dagoen tokietan posible ditugu planteatu etxe bizitza kooperatiboak, baina en cesión de uso, ez? Hemen etxe bizitza kooperatiboak erabiltzen dira promotore papera egiteko, baina gero disolbatzen dira. Eta jabetza hori etxe bizitzarena, kooperatibarena bada, eta zuk erabilera eskubide hori baldin badaukazu, ez? Eta ja bizitzeko gainera beste espazio batean, eta sortzen ari zara espazio fisiko bat bizitza beste modu batean antolatzen dena, ez? Euskal Herrian badaude prozesu batzuk martxan, Donostian Abaraxka esaterako eta, baino Katalunian ja etxe bat dago, osea, fisikoa da, eta ara bizitzera joango dira, eta da labor da. Beste eredu bat, eta hor
sektore publikoaren papera izan da espazioa zeditzea. Mandiete erabilera bat X urtetarako, 70 urte ingururako, eta gero etxe bizitza hori publikoa izatera pasako da. Bueno, beste adibide bat daukagu. Finantzak, niretzako gai izugarri zentrala. Euskal Herrian eta Euskal Autonomia Erkidegoan bereziki oso traumatikoa izan da banku publikoa izango zela uste genuen horrekin pasa dena. Eta ni eraman hau beste refleksio bat egitera baita ere, eta da, eta finantzak publifikatzea ezin denean estatu egituretatik egin, finantzak demokratizatzea egiten badugu autogestio logika batean, eta hor dago tresna oso interesgarri bat baita ere dalako 57 bezalako tresnak, aurrezkiak kolektibizatzen ditugu, bakoitzak bere aurrezkiak sartzen ditu kutxa komun horretan, eta demokratikoki erabakitzen dugu ze proiektu finantziatu nahi ditugun, eta irizpide sozial batzuen arabera, eta hori kokatzen da bete-betean zer ekoitzi nahi dugu, nola ekoitzi nahi dugu, zertarako ekoitzi nahi dugu, guk zuzenean erabakitzearekin. Orduan, bueno, beste bide bat. Ez dakit, horrek denak erakusten digu daudela praktika konkretoak, baina asko doazela bere bidetik. Eta niretzako alternatibotasun horretik atera eta benetan hegemonia disputatu nahi baldin badugu, ikasi behar dugu zerk funtzionatu duen non amankomunean jarri eta horren gainean egituratzen hasi, instituzionalidade berriak pentsatzen hasi. Publikotasun demokratizatzaile hori, estatu demokratizatzaile hori ejekutatuko diren espazio horiek sortu, identifikatu sujeto ezberdinak ekarri behar direnak erdigune horietara, eta esperimentatzen hasi.